Eta jarraian gaurko azkeneko taldekideak oraingoan aurten hartuko dute parte lehenengo aldiz kantarin eta hori Etzakit taldearen izarri eskorra kantuarekin egingo dute. Kantuaren koreografia zati bat eurek asmatu dute eta beste zati bat berriz alea.eus webgunean ikusgai izan diren entsegu bideo horietan ikasita ekarri dute. Beraz, guzti emateko gogoz datozenez txalo bero-bero honekin taulagainean hartuko ditugu. Hori, hori! Apa, kuadrilla! Hartu lekuak. Oso ondo, neskak! Txalo, beroa, bai! Oso ondo, neskak! Pasen horrera, bai! Zer moduz? Ondo? Bai! Gustora geratu zaret, ez da? Bai! Eitu, erakutsiko diogu amaiari, bai, zelako trukoak egiten duten kapelarekin. Nola zen hori? A ber. Erakutsi. Erakutsi hori da. Vuelta, txiri-vuelta eta jarri. Bueno. Ze ondo! Haue, backstagean ikasten diren gauzak, badakizu. Gauza asko, eri. Bai. Bueno, ondo orduan, dantza ikasteko ondo, ere bai, edo saia izan da. Bueno. Eta ensaio asko egin dituzu, ez, badakit nik? Nah. Zuk ez, besteak ez dakit, baina zuk nik ustez ez. Non, ikastolan ere bai? Eten zen dituzten, edo ez, edo kanpoan. Oso gutxi. Ah, bale. Bueno, pues oso ondo atera da, eh? Bai, hoxe. Hau izan dira gure talde guztiak, maia. Ba, bai, gaurkoz ere, bukatu egin behar dugu.